bueno, niri iruitzen zait, bai teoria feministak eta baita ere praktika feministak, bat torturaren gaiari, hauz gaur egun Euskal Herrian dugun e, egoera eta erronka honi begira, ba, portazio desente egin aldizkio do ikasi aldugula, ez? Orduan, e, saiatuko naizena da, e, bost puntutan uste dut, e, denpora ematen badit, ba, bueno, oie, kontatzen edo nire uste zentu diren e, e, garrantzitzuenak eta, bueno, galdera botako ditut. Eta nola denpora gutxi dugun, igual gauza batzuk emango du afirmazio oso borobia direla, bueno, gero matizetarako eta interesanten nada sola saldia eta, eta bueno, ba, egon zaitezke te desadoz, ba, noski ez. Bueno, lehenengo karpena da sexu genero sistemarena, ez da, e, ez dakit, e, <coughs> feminismotik plantatzen dena da edozein prozesu, edozein e, egoera bar dela genero ikuspegi e, batetik, ezta? Da? Bestelas daukagu fenomeno edo egoera horren argazki osoa ez daukagu, bai? Eta ez, sakontasun osoan ez dugu ezagutzen, ez? Genero ikuspegi tilantzeak ez du esan nahi emakumeen egoerari bakarrik begiratzea, egia da batorturan sein bestainba gauzetan normalan gizonen esperientzia denez unibertsal bihurtu dena eta gurea pues ez da agertu, ba, bueno, oso tematiak eta buru gogorra gara eta gon gara beti izaten, bueno, eta makumen egoera zer eta hor borrokatzen bizibilizatzeko, ez baina berez genero ikuspegiak esan nahi du gehiago, bueno, ikusi egoera bat gertatu denean kasunetan tortura Bueno, nola eragindu gizonetan, nola eragindu emakumeetan eta bereziki nola eragindu genero arteko harreman e, harreman e, e, hoietan, ez da? E, azken finean, bueno, seksu genero ditu saion sistema hori da, funtzean, ba, epoka historiko bakoitzen da, kultura bakoitzean, esaten pues da zer den gizona, eta zer den emakumea, zer den gizon egokizatea, zer den emakume egokizatea, ez? Orduan, bere, bere izi egiten gaituzte, modu jerarkiko batean, ez? Arremantzen gara, ez? Eta guzti hori arautzen da. Baina arautzen da, Eta gu gegue berregin egiten dugu egunero. Berregin edo apurt, gara apurtzen, baina da praktika bat, ezta? Orduan, asentzu horretan e, komisarietako regimena, edo deitu, bost egun edo gehiago, ez? Amar, amabido dena delakoa, depende garaia, ba, ba ez da salbo espena izan, ez da? Aber, alde batetik logika dauka, osea, pertsona torturaren el, bueno, logika, e, pertsona torturan helburua bada pertsona apurtzea, pertsona horrek gizartan daukan kokapena erabiltzea, ez? Osea, lotza eragitzen dizuna, humilazioa, nazka, ematen dizuna, zer ikusia dauka, zure genero dozeksuarekin, zure klase sozialarekin, zure arrasarekin, ez? Bai, hainbat hain gauzetan, ez? Eta ematen du, bueno, nik irakurri dudan informean eta, ba, adina eta nazio identitatea eta seksu generoarena, eta es, gorputza, es, gorputz ditugun, ez gorputza, ba, e, e, mm, ez gorputzu normatiboa ditugu, ez ditugu, ba, Euskal Herrian esente eragina izan duela, ez. ez dakit, nire uitzen zaidan da, emakume kasuan, e, emak, feminitate eredu bat, edo feminitate disidente batzuk zigortu direla, eta da, ba, parte hartze politikoa, publikoa, eta gaina gatazka armatu, ez, batean, ba, are gehiago, hori hori zigortu nahi izan dela eta berregi nahi izan dela feminitate ez dakit tradizionalago edo nagusi hegemonikoagoa, ez? Eta hori ez dakit nahiko argia da, ez? Horrera bilidiren estereotipoak e, babai historikoki, ez? E, putarena, hau da, ez? Puta izateko estigma hori eta emakume guztiok beti bizigara puta izateko beldurrez edo amatasunarena, ez? ama izatea edo ama izateko gai izango ezarela, ez, zure gaitasun e, horren kontra edo ama txaraz, txarra zarela, ez. Eta beste ere da, zure zaintza, ez, guri ezi gaituzte ez, eta zure esaintza roloiei uko egin diezu, eta okurritu zaizu politikoki parte hartzea, edo ostakin izerak sartzea, eta amaitzeak hartzelan, ez, nola zigortu izan da hori, ez. Eta gizonen kasuan, ez dakit, baina e, iruditzen zait, alde batetik maskulinitate disidente batzu zigortu direla ere, ba, homoseksualitatearen kasua den bezela, eta gero beste maietan egin dena da gizontasun hegemoniko hori, hori erabili, ez, ez zigortzeko e, gizona, gizona bera, ez. E, maskulinitateko adituek esaten dute gizontasuna eraiki dela, E, negazioetan, ezara umea, esa era emakumea, esa era homosexuala. Ta orduan alegintzea feminizatzen edo indarra e, gogorra izatea, ausardia edo ez dakit ez, gizonen genitalitateak zuen identitatean daukan garrantzia, ba hori kolpatu da, ba pertsona harrakalatzeko, ez. Baka, gero beste kontua da, ez dala bakarrik zer egiten dizuten, baizik eta gero nola bizi dugun. Eta ba, ni nik nereuaintzat ose ni, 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 ni naiz eta feminista izan hau nik esango nuk atxilotu nindutenean ez nintzala, doztakit, ez du gogoratzen, baina naiz eta izan, E, generikoki bizituzu, bizituzu gauzak, ez? guere horre, zigarelako, ez? eta horrek barrasto luzeak hartzen dut. Esango nuke horren adibide badela bortxaketena, ez? edo tortura seksualena. Ez? Ez dakit. E, kalean emakumeak e, objektu seksualizatera, objektu seksualagara kalean, ez? Eta komisaldegietan ere, baka, gizonak kalean sujeto seksuala denenean, komisaldegian objeto seksual bihurtzen denean, ni suposatzen dut ez dela e, berdina e, izan behar, ez? Adibidez, atipintzagatik ez. Gero, bigarrena da, iruditegiena eta horrena ustut zehuztu itzegin godala, eta dakaro, esperientzia bizi horretik, biziduzun bitartean eta ostean, base iruditegi sozial dauden oso importantea da, ez? importantea da identifikatzeko edo kostiente egiteko zer bizitzen ari zaren, zer gertatzen ari ari zaizun, ez? E, alde batetik dago, ba, bueno, egin diren torturen jerarkiak, bueno, olat eta beste hainbat jentek kristolan lan egin dute hor, ez? Eta nola tortura lortzen dugun praktika fizikoekin, eta bueno, hor sortu dugun jerarkiak, ez? Guardia zibila, bestea, alde batetik horrek, batzutan ez duela laguntzen hainbat pertsonei bizi izan duguna tortura izan dela konturatzera. Eta ero da tortura sexista do seksualaren iruditegia, epoka batzuetan iruditegi eza, eta karo horrek ekarri du, ba ez emotea kategoria hori. Bos garai batzuetan, ez hartzea hori ez da tortura bezela, ez da kontakizuna ha bueno, ah, bai, baina esan zidaten humilazio hauek, burla hauek, ez? Baina ez emotea hori, eta karo gero horrek naiz eta denborara ba, arrastoa e, usten duen. Ez? Edo beste kasu batzuetan bai izan du eta torturak desaktibatu izan duenean partaidetza politikoa pertsona batzuetan berezik izan da emakume bezala jasarriak izan nahi utelako. Bai, horrekin geratu dira, ez? Orduan, osan nik ustut, iruditegia garrantzia duela, eta hor, hemen ekarren Koreako adibidea, ez Korean, e, ustakit, berreun mila bat emakume edo izan ziren esklabutza seksualean egon ziren, baina berrogeita marrurte egon ziren isilik. Berrogeita marrurte eta gero mugimendu feministak, herri mugimendu bezala egindako lanari esker, ohartu ziren bizi izan zutena esklabutza seksuala zela. Bai, ustakit, hor e, orduan, bueno, hor dut. Gero biktimaren asuntoa, ez da, feminismoak asko hausnartu dugu biktima kategoriaren inguruan, ez? bueno, nik argi daukat esan nahi dut, violentzia biz izan dugun pairatu edo enean, e, edo gizea eskubideen urrak eta bat, bos, biktima gara, bo hori uka esina da, ezta? Baina, karo, biktima identidade modura eraikitzen denean, hau da, zure bizipen hori, mina, zure min hori, bihurtzen denean, edo bihurtarazten dizutenean, zure nortasunaren ezaugarri nagusia edo bakarra, ba horrek, e, arazoak e, sortzen dizkigu, ez? dizu papel pasibo bat, hau da, zuk jaso egin duzu, ez? Es? Zu esara izan, Euskal Herriko kasuan bezala, bueno, prozesu politiko eta borroka baten e, parte hau da, ez? Nola da, zure beste nortasun batzuk, zure agentzia, zure almena, zure resistentzia, zure alde politikoa militantea, nolabait, anulatzeko, Ez, modu bat eta hori, bueno, ez, e, violentzia genero deitzezaion horrekin asko hausnartu da, ez bestea da, e, bueno, eta baita ere, batxile Argentinan eta prozesu politiko guztietan diktadura ostean, e, ikusi izan da ere, nola ba, emakumen parte hartzea despolitizatzeko eta konflikto politikoa bera despolitizatzeko erramienta be izan dela, ez? Bestea da, ba, bueno, hemen Euskal Herrian biktimaitza asko lotzen dugula etako biktimekin, ez? Eta gainera, etak zuzenean e, hil edo kolpatu dituen pertsonez gain, ba, beraien zenideak biktima bezala izendatuak izan dira, ez? Ta orduan horrek ekarri du, ba, ba Euskal Herriko gatazkan ematen du aktoreak izan direla gizonak eta biktimak emakume aurpegia du, ez? Naiz eta entzunion aurrean Maria Jauregiri zaten bera ezela biktima, biktima bera izan zala, ez? Bueno, pioa postu ninduen, ez da, hori entzutea. Ta laugarrena da, ba, karo, ni ustut osaketaren lehenengo pausua dela, e, zu zeuka itortzea zure buruari eragin dizuten mina. Kasu batzuetan apurtu, edo ez, edo ez ez dakit baina, horretaz kostiente egitea zu osotasunean eta itortzea zeure buruari. ezta. da, nik dela lehenengo pausua, ze batek esaten zuen bezala, volver al limite, para volver del limite, bai, ez? Aitortu zure burua, mindutzat, minduta izateari usteko nola baitez. Eta gau, niko horrezango nuke, klaro, feminitate eta maskunitatearen gaiak eragina duela, ez? Osa, gizontasuna eraiki bada, ez? Autosuficientzian, indarrean, al, al gaitasunean eta guri aldiz, babadakigu, ez? Ez ikit gaituztela gehiago, ez? E, vulnerabilitatean eta bar, ba igual, ez dakit, igual guri errezago egiten zaigu momentu hori, nun, esan duzun, ostras, apurtu naute, edo oste apurtu ninduten, ez? Ba, aitortza eta, eta bitartekoak e, jartzea, ez? Eta, bueno, azkena da, e, agentziarena, esan nahi dut, e, bueno, nik e, tortura praktikatu bada, da, efektiboa izan delako, ez? Eta urte askotan praktikatu da. Eta orain ziurazki, ziurazki ez, orain beste komunitate batzui aplikatzen zaie, ezta Gaur egun, jendea torturatzen ari dira, ez? Baina guztu dut ere batzutan porrot ere egin duela, esan nahi dut, elburua bada pertsona apurtzea edo komunitate politiko edo gizarte bat apurtzea, bueno ere aurrera egin dugu hainbat gauzetan. Orduan, igual hausnartu behar dugu, ze gaitasun izan ditugu aurrera egiteko, ze estrategia, zer gaitik, ez? Ze hainbat jende sartu gara jakinda, ez? Adibidez hori gertatu alza egula, ez? ba, ikastea horretaz, ez? Eta horre, adiez etortzen zaite e, patioan, e, kide batek komentatutakoa, eta zan, bueno, badakizue komisaldegian, nuke emakume gehieno, hi ez da, ba, hilerokoa bajatzen zaizu, tokatu du, ez tokatu, ez, Etort, usato, bajatzen da. Eta, bueno, batzutan baten izute konpresak, eta beste batzutan ez, ez? E, baina eh, lagun hau atxilotzera torri zirena guarde zibilak esan zioten. Bueno, koge konpresas, porque da baxar la regla, sí o sí. Karo, gu, eierokoarekin gizarte patearkal batean bizigarelako, sentitzen dugu zikintasuna, lotza, kalean ere, eh? bai, eh, Orduan, hori irabili izan dute gure kontra, ezta? Eta, bueno, bagia esan, horrek berea usten du. Baina, neska honek, emakume honek esan zio guardia zibilari, no bea coger ninguna compresa, me tendréis que oler. Eman zion buelta, ez? Bai, esan zuen, no, no, nire kontra erabili nahi duzu hori, ez dakit, da adibideak, eta esan nahi dut, erresistentzia batzutan hasten dela, da dago misaldegian bertan, ez? Ez bakarrik ostean. Bestea da, pertsonala politikoa dela, eta hitza hartzearen importantzia, ez da, iru egarren aurrera, da nik ez dakit, eh... Ban, feminismoa plantatu zuen gure esperientzia pertsonalak, inkluso ere mu intimoenean, eta intimo nasan nahi dut gure gorputzarekin dugun harremanetik, gure erlazio intimoetan, eta bar, e, horrek lotura duela estruktura egitura sozial eta politikoarekin, ez da? Hori izan nahi du esaldi horrek. Eta beraz esan nahi du, egitura hori gure egitura horre, gure harreman intimoenean ere eragina duela, eta gure harreman intimoenetatik, seksualitatetik edo dena delakotik, ere berregiten dugula estruktura hori. Ez. E, nik esango neuke apurketa, apurko komisaldegiko apurketa do torturak eragiten duen apurketa, gauza oso intimo bezala bizi dugula. Bai? Mm, Zergaitek zaren, nola apurtu zaren hori, kontatzea ez da, konpartitza ez da erresa, ez? Eta orduan, ba, kostatzen zaigula e, partekatzea. Behan ikustu dut, hoiek oiek partekatzeko bagenitu, konturatuko ginela, zegaina askotan zure biografiarekin du lotura, konturatuko ginela, ba, bazkenean horrek zer duela Euskal Gizartarekin eta zer da duela ere batearkatuarekin. Bai, gizon eta makumene kasuetan. Eta orduan, Zen oserkaitik ez autokontzientzia taldeak, Ez bere garaian feminismoa plantatu zituen autokontzientzia taldeak konturatzeko que lo que te está pasando a ti le está pasando a la Dalau y a la Dalau y a la Dalau y que es por la sociedad, no es es su arraroa sarela, Ta beraz gure eguneroko eguneroko bizitza ere politikoa dala, es. Enpakume asko hori eraiki zaie beldurra bakarri joateko korrika egiten edo bakarri joateko mendira edo kotxeak gidatzeko. Bueno, ba, hainbat jende komisaldegiati pasatuta gero, zer gaiti lehen esenean beldur mendira bakarri joateko orain beldur garra. E, bai, zer dago hor, espazioa segiten dugun erabilpen aldatu zaigu, zer gertatzen ari da horrez. Eta itzartzarekin zer du ere testimoniaren gaia. Ez nik ustut itzartzea izan dela gure eraikitzeko lehenengo pausua. Bai emakumeena, feminismoan, eta nik ustut torturan ere eta urte askotan eta esango nuke oraindik hitza dela dugun tresna bakarrenetarikoa, ez? Baina nik dut faseak pasatu ditugula, ez? Osea, urte askotan eta sinistu diguten komunitateari esker eta tat eta mistiaren aldeko mugimenduak eta inbatek egindako bai, iepa, lana dela ta, ba bueno, ez? Eh, landu da hori, ez? Eta bueno, ba, horreta, noski eskerrak eh ez, abokatuei, bait, baita ere hartatu digutenez, psikologoi eta bar, es. Baina, e, sentitzen dut, esate baterako, ba, Estambuleko protokoloaren gaiarekin, txostenarekin, eta, eta, bueno, nola bait, gizarte bezala, pizkanaka, bagozela beste fase batean ez sartzen ez. Es. Orduan, e, testimonioa, hausnartzen hasi barko ginela, ginela no egin, nola egin, zebaldintza ditugun, kontatzeko nori hitz egin zein da publikoa eta zertaz hitz ez? Zan dot, e, kasu askotan hitza hartzea eta kontatzea, sanatorioa da, azteko autoaitortza badelako, delako, ez da? Sanatoria da, laguntzen dizu, zure mina botatzen duzu, injustizia kontatzen duzu, baina beste kasu batzuetan ere izan alditu efektu batzuk ez ditugunak nahi. Retraumatizatu aldu, ez? Eta diez, e, ba, Susana Atxaran diok, ez? Ba, gogo eta interesgarri badauka horren inguruan, ez? Ez, nola bait, retraumatizatu alzaituela, eta berze puntora arte mereziduen tortura esistitu dela dakien jendeari kontatzea. Eta horrek du loturare zer kontatzen dugun horretan, ez? Tekniketan, karo, nola egin bar zan dugun frogatu edo justifikatu nahi, ez? Ba, karo, eskatu da teknika kontatzea, relatu, ordenatu bat, komo, no se puede ordenar, lo, lo ez? Eta orduan, karo, tekniketan hainbeste indarregitea, ba, gertalda ere, torturaren helburua dela, terrorea zabaltzea, eta ezir, ez bueno, no? mañana le pasa este, ja, ez esta, ba, bueno, a ese puntura nio, batzutan igual, du, ez dugun reproduzitzen hori, ez dakite ulertzen e, zaidanez. E, eta eba forestek berak, eta, bueno, menalde txikitsu bat, berak indako lanari izaten zuen, ez. Seguramente lo más importante siempre es lo que no se cuenta, lo que se calla, lo que no están los testimonios. ¿eh? Baina izaten dut zer dagor. Eta baldintza ditugu hablar de lo que no están los testimonios. Feminismo handeitzen saio espazio seguroak. Zainzen zaigu kontatzeragoa zenean ze espazio ditugu. Gero no sujetatzen digu buruko minia eta bar, eta bar. Bai, eta nik dut... Estambuleko protokoloagin den modua edo epaiketa batzuetan deklaratu barri zateko audientzia nazionaletan ba, martxan ipiri diren esperientzia batzuk ba, oso piztak ematen dizkigutela ba, alkar zaintza horren beharraz. Ez? Eta erobestea da, zelan kontatu bizi ezina dena, bueno, pues igual, beste herri alde batzutan da nik esango nuke Euskal Herrian basi garela, ez da, antzerkiak, sinema, beste tresna batzuk bar ditugula, baina dago irugarren galdera. Eta beste aldean dagoen agu entzuteko, prez dago, gure gizartea prez dago entzuteko, eta zer entzuteko prez dago eta ez dago, ez. Eta nik ustut hor dago elaia, eta honekin amaituko dutiko itz, ba, osatzea deitzen duten hori, justizia eta gizartaren responsabilitatea dorantzun gizuna eta aukera igual hau ere, ba, aukera bat izan alda, ez. Osatzeari buruz, lehenengo galdera, sujetoa nor da, gu osatu bargara, gu, gu bakarrik, edo gizartea osatu bar da, saurian norena da, nortzuena da, ez. Es? Nik esango nuke, guri dago kionez, bat dela, ere muintimoa, feminismoan esaten da, ez, es? e, emakumeen gorputza da territorio okupatu bat. Bueno, bada, bota polizia zure gorputzetik, ez? Osa, bota patriarkatua zure gorputzetik, bueno, hori oso polita da saldia, oso zaila da egiten, baina egin bardogu, ez? Tero, maia privatu pertsonal eta publiko, publiko hori, ez? Jo, nik dut, kompartitu aldi gula, bakoitzari zer egin digun ondo, noi sentitu garen babesguneetan, zetresnak, ez? Zetres narabili ditugun, ez? Horra diez, tokiak egin zuen taier bat, eta horra lehen duziren identifikatzen, ze balia bide eta oztopo dauden berregite pertsonal eta eta sozialean, ez da? Ba, orduan, hoiek e, partekatzea. katzea. bestea da, e, gizartaren az, ekaro, ezin da individualizatu, kolektiboa izan den eta politikoa den egoera bat, orain gure eskuetan bakarrik ustea, irutze zait oso injustoa dela, ez? Eta, kao, nik ustu gure herria izan dela, tortura baimendu eta legitimatu duen herria, tortura salatu eta torturaren aurka egin duen herria, bestalde batetara ere begiratu duen herria, eta zer egin jakinez duen herria, osea, herripilo bat eh, daude hemen, eh? Orduan, tortura emateko, edor, sosiologo soziologo bat edatzen dio, espazios y tiempos de torturabilidad, horrek gizarteak duara ezta? ez da? Egitura hori gizarteko, bueno, Ba, emateko baldintzak, eta batez be, horren ondorio sozialak, lantzeko ba, zer egin bar dugun hausnartu bar dugula. Nik ustut, estatuen aldetik argi dagola hor e, horma or badago eta horma hori, zan edut beti izaten da ez da torturatu eta torturatzaia, torturatzaaren atzean dago estruktura bat eta gure atzean dago herri bat, ez da, edo proiektu bat edo dana dala Bueno, nik ustut, torturatzaaren atzeko estruktura horretan sartu bardela eta borrokatu bardugula noski baiet, baina ustut, bitartean ere, egin bar dugula guratzean dagoen herri herri e, edo komunitate horiek be elandu bar ditugula, ez? Eta askotan tematzen gara erakundeak, legeak, ba ni gustut hori bakarrik ez direla bermea eta kostatuko da e, sortzea. bitartean dagola herri mugimenduen lana, e, profesional komunikabideak, e, e kurtulgileak, artistak, osea, gure gizartea dira e, gauza e, gauza asko, ez? Es. Eta esango nuke, bueno, ba, e, aukera pertsonalki den bezala, hau landuta indartuago, edo indartuago ez dakit, buf, indartu ateratzea, ez? Ba, igual herri aukera hori dugula. Eta aukera ematen digula, ba, gizarte pareki bat, e, bai, e, eraikitzeko, ez? Aukera bezala ere begiratu al aldugula, ez? Eta justizia prozesuak eraikitzen joan, porque justizia ez da bakarrik, epaitegietan ematen, edo ez da eman egiten den gauza bat. Ez? Dira prozesuak eraiki egiten dena, egia, aitortzak, eraiki zaldire, joan aldirelako e, eh, sozialki. Bueno, ondorioa, nik uste dut torturaren genero ikuspegiko eta ikuspegi feministako azterketa bat egin barko genukela, zientifiko eta ez zientifiko, ez? eta bestalde batetik ekintza feminista bar dugula, mugimendu feministak esango nuke begiratu bar duela e, egoera honi ere, eta e, feminism, emakumeak, nola emakumeak violentziak bizi ditugun, gure beste guneroko bizitzan ere, batrez asko eraiki ditugula, eta torturarentzako zako aplikatu aldirela, ba, gure sareak, e, alkar zaintzeko gaitasuna, alkar rosatzekoa, eta, eta bar, gau, gero galdera da, ba, gizonekin, ez, ez dakit. Horda, nire galdera atargaitiko, zopo zinago, bagaur Mikele etorri delako. Ezkerrik asko.